Proiektua ba, bizikleta jolas bat da, bizikleta, bi bizikleten arteko karrerita bat nola identifikatu edo nola ikus daiteken erloju batean, eta bueno, bi pertsonen arteko pike bat bizikleta gainean. Bizikleta bakoitzak sensore batzuen bidez, abiadura sensore batzuen bidez atzean dituen polea batzuk mugitzen ditu, eta ba, rekorrido osoa lehen egiten duen, buelta osoa lehen egiten duen pertsona, ba, horrek irazi du bien arteko pikea. Material aldetik eta abar ez dauka berezko gauza zail edo komplikaturik, basikamente egurra. Egurra da eta poleak egiteko eta abar erabili ditugu ba, material zaharrak, bizikletekin zerikusia dutena, pinoiak, platoak, kateak eta abar. Bai, guretzako komplikatuagoa izan zen eje zentrala egitea, ze eje konzentriko bat da, bata bestearen barruan, eta hortarako bai tornero baten beharrea izan genuen, laguntza eskatu genuen, eman ziguten, eta rodamento batzuen bitartez dena hori dena eginda. Softwarea ez genuen bate dominatzen, eta bueno, hitz berriak ezagutu ditu Arduino bezala orain mundu guztiak erabiltzen duna, eta ba, bueno, sensore horiek Arduino hortara datu batzuk bidaltzen dituzte, Arduino hori programatzen da, eta programa horren arabera orratz bat edo bestea mugi arazten dute. Helmugara iristean, diage eratzen dira eta reset botoi baten bitartez berriz ere hasierako posiziora itzultzen dira.